Egun guztioi, lehenik eta behin bai Euskarari Ziurtagiriaren elkarteari eskerrik asko eta eskerrik asko antolatzeagatik, azoka hau eta egiten duen lanarengatik eta baita ere gonbidatu nautelako ekitaldi honetara. Nik esango nuke alde batetik kontu hau, Euskara eta mundu ekonomikoa, ekonomia mundua lotzen dituen arlo hau, nik ez dakit giltzarri nagusia dan, baina elementurik importantenetako bat dela Euskararen normalizazio bide honetan. Niko egon daukat, irakurri nuela goen dela urte bete, behasaindar batek, Patxi Saezek idatzi zuen artikulu bat, eta euskalgintza munduan hautsa desente horretu zituena. Elefante ikusi izena zuen artikuluarek, artikulu luzea, eta esaldi bat zeukan pixkat bere ikuspegia laburbiltzen zuena. Eta nik irakurringo dut hori esaldi hori, hain zuten eretzako oso ongi zentratzen duelako kontua. Berak zioen, Euskal Herriko gizarteak belaunaldi berriak euskalduntzen erabilitako diru guztiak eta egindako ahalegin guztiak zapuztu egiten ditu lan munduak. Horixe dugu gaur-gaurkoz Euskararen berreskurapenean askok ikusten ez duten eta begibistan dagoen elefantea. Horixe da gaur-gaurkoz Euskara duen problema nagusia. Eta nik irakurri nuenean esan nuen, seguru ez da bakarra, arazo bakarra, ez dakit eguneko egunean ados nagoen, baina bai da egia berak zentratu egiten duela kontua oso modu, igual esango lukeia provokatzailean. Eta nire ustez behintzat, zer pentsatu asko ematen duen hausnarketa da, eta neurri handi batean, etorkizunari begira, egin beharreko urratsak ondo finkatzen dizkiguna. Nik esango luke, administrazio publiko baten ikuspegitik importantea dela, kasu honetan gurean, Euskal Herrian da Gipuzkoan, euskalgintzak ze hausnarketa egiten duen hori ezagutzea, aldan neurrian partekatzea, eta baita ere kolaborazio esparruak finkatzea baita ere. Eta nik garbi daukat, euskalgintzak hausnarketa horiek egiten dituen neurrian, benetan azpimarra jartzen dituen puntu horietan kolaborazio esparrua jorratzea gure ardura dela eta gure egin beharra dela, eta hori egin beharra daukagula. Nik uste dut hori, barneratzearekin batera, pixka bat egiten duela baita ere, gu Foru Aldundi bezala egiten dugun hausnarketarekin. Gure hausnarketa da Euskara bidegurutzea batean dagoela, justu Patxik aipatzen zuen ikuspegi hortatik, lortu dugu azkeneko urteetan belaunaldi berriak euskalduntzea, baina gero erabileraren ikuspegi dauzkagu arazo nagusiak, eta besteak beste lan munduan daukagu hor koska. Nire partetik bintzat gaurko azoka horrek nik uste enfokatu egiten duela kontu hori, eta gainera oso modu positiboan egiten duela. Enpresa mundua, ekonomi mundu hori, Euskararekin pixkanaka gero ez da gehiago txertatzeko helburua daukan neurrian, eta eragile, enpresa diferenten arteko elkarrenara, esperientzionak, danak guzti hori behar dan bezala trukatzeko eta elkarbanatzeko aukera ematen duen neurrian nik uste dut oso bide egoki bat eskaintzen digula. Eta horregatik, Foru Aldundi bezala, lehenengo aldiz, bi departamentuen eskutik eskaini diogu laguntza eta elkarlana ekimen honi. Alde batetik, biztan da hizkuntza berdintasunerako sailak edo departamentuak, baina baita ere ekonomia berpizteko edo sustapen ekonomikoko departamentua. Eta bi elementu horiek Foru Aldundien ikuspegitik barneratzen ditugula eta bateratzen ditugula eta geuroganatzen genituguna azpimarratuz bukatu nahi nuke. Alegia, une honetan guk nahi genuke Euskararen normalizazio bide hori ez izatea departamentu jakin baten ardura, baizik etxe osoarena izatea. Eta horregatik, arlo ekonomikoak bereganatzen du baita ere lehentasun hori, eta eskaintzen dio, kasu honetan euskaldintzari eta sektoriari eta enpresa mundu guztiari bere elkarlana, pixkanaka guztion artean, lehenago aipatzen zen, Patxik aipatzen zuen elefante hori, pixkanaka kontrolatzen eta domestikatzen jakin dezagun guztien artean. Eskerrik asko.